Aldezen hain txip, azkenen ez da asko moitz. Lea, hola, be. Margotzen duen artista. Definizio borobila asmatu du norbaitek, uste dut badakidala nordan, Jose Mari Telleria aurkezteko. Eta gaur musikaria, margolaria, zizelkaria eta kulturaren alorreko beste hainbat tekla jodituen Jose Mari Telleria segurar zeraindartua omentzeko eguna da hemen, Zerainen. Zerain labek antolatu duen ekintza da, herriko beste hainbat eragile eta eragileren laguntzarekin, elkarlanean. Gaur, Elizatarian dagoen bere kuadroak, iraileko azoka erretratatzen duen horrek, aparta izateaz gain zera adierazten du. Jose Marik nola ulertu dituen herria eta herritarrak, zerain eta zeraindarrak. Ikusi besterik ez dago zer nolako zehaztasunarekin erretratatu dituen pertsona jakin batzuk, zeraingo pertsonaiak eta eragileak. Eta bide batez nola adierazi eta azpimarratu duen herri honen izaera eta jokabide kolektiboa. Telleriak egiten duena ez da arte hutsa. Antropologia ere lantzen du Zeraingo jendea marraztean. Segurako abesbatzaren tartea da, orain berriro, sarian zun-zun kantatuko dute, Resurrección Maria Azkue etnografoak seguran bertan jasotako abestia, eta duela 102 urte, 1922an argitaratu zuena. Sarian zun-zun.
zenbat lan, eta zenbat proiektu. Ohar, hizlaria ez da artelanetan aditua, eta ez ditu bereak egiten kakotx artean esandako hitzak. Honela dio Eusko Ikaskuntzako webguneko artikulu batean castellanoz. Kakotxak. Utiliza una técnica de suave pincelada que alterna con efectos difuminados al aerógrafo. En su obra, figuratismo y abstracción se complementan en originales composiciones. Kakotxak izten ditugu. Hau sintesis gaitasuna. Zure baimenarekin nik Telleria Lezeta alde batera utzi eta Josemari hitz egin nahiko nuke. Josemari eta Kontxiz. Josemari, Kontxi, Andoitz eta Aitzol. Josemari, Kontxi, Andoitz, Aitzol, Ana eta Itziber. Eta hauei, azken belaunaldia, Maili, Oian, Bidatz eta Libe. Nik familiaz hitz egin nahiko nuke. Lan guzti hauen atzean, beti norbait egon delako izkutuan, lan isilunetan. Ezta Kontxik? Eta familiak, zer dio? Familia, etimologia xelebrea duen hitza. Familius, latinean jatorria duena. Honela dio euskal hizkuntzak, kakotxak. Familia, ahaidetasun hurbilak lotzen dituen lagun multzoa. Berez, etxe berean bizi direnak. Bereziki, guraso eta seme-alabak osatzen dutena. Eta pixka bat sagonduz, babesa, segurtasuna, eskaintzen digun espazio metafisikoa. Gure izana osatzen duen abstrakzio gunea. Aita Barandiaranen hitzetan irakurri nuen lehen aldiz. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Gaur, 3 denbora hauek momentu txiki honetan kokatu ditzakegu. Izan ziretenak izaten jarraitzen duzuelako. Zaretenak denbora daramazuelako izaten. Eta izango direnak hasiak zaretelako izaten. Momentu konkretu, txiki, honetan, 3 denborak. Ikur txikiak aldatzen dutelako mundu hau. Eguna, momentu txiki batek, marka dezakelako. Familia, nahi duzu denean, txikiak. Iñaki hain ondo deskribatu duen familia, argazkia osatzeko bikide falta zaizkigu. Hemen, Ana eta Itziber. Etor zaitezte eta euren eskutik jaso ezazue Josemari eta Kontxita
Lora Xortabana. Patxi Iparregoako topaketan lagun eta kide izan zenuen pintura lehiaketatako epaimaikide bezala. Maixabel, Iñaki, Luli, mesedez. Ezin dugu Jose Mari Kontxita gabe imaginatu. Artea zurea da dudari gabe, baina euskarria Kontxita da. Eta omenaldi honetan, opari honen bitartez, horixe aitortu nahi dizugu Kontxita. Bidai bat prestatu dugu Zaragozara. Goiaren arrastoari jarrai diezaio zuen, Maiflor, mesedez. Zeraien lagunan xaguak, nun bazkidea zara. Kristau elkartea, segurat zein Zeraingo Elizako organo jotzailea zara. Solki edantza taldea, txistulari. Uharka bezbatza, zuzendari. Antola jubilatuen elkartea, lehendakari. Zerain lab idazkari, ofiziala. Nundik ateratzen dezu denbora margotzeko, Jose Mari? Ez da kasualitatea, 100 persona baino gehiago bildu gehala bazkaltzeko. Eta ia 300 ingurun gora pasadie erakusketa ikusteko. Hori ostatuta mandiok ezin deula kontau jakin be. Txirrilen egindako oroigarri bat prestatu dugu. Nun Zeraingo irudi ikonikoaren ondoan, hau da plaza, modu egoki batean gure kidea den Jonek jaso du gu guztion pentsamendun. Horrela esaten do, horrela dio. Zeraindar maitea Jose Mari, doinuen margolari, koloreen txistulari, herrizale, kulturzale, euskaltzale, eskuzabal, fin, nekaezin, apal, beti herrigile. Jarraitu nahi diogu zure ereduari. Zorionak eta eskerrik asko, Jose Mari. Hemen idatzita dau, musikale bat, Txirril, Jon Milian. Txirrilen, egin
Zerengo solkie dantzari taldearen eta Segurako Kriseilu txistulari bandaren txanda da. Andoitz fandangoa eta 1995 eta 85 harina eskainiko dizkigute. Biak ere Josemarik konposatuak. Ez da txistularirik izango, segurazko hori pieza ezagutzen eta jotzen ez duenik. Segurako txistulariak eta abesbatza elkarrekin arituko dira alboradan. Josemariren ibilbide musikalean ardatz izan dira bi elementu horiek, txistua eta korua, eta bide batez dantza bultzatu du. Kasu honetan, kalejirak izan. Zenbat jendek ez ote du mugitu gorputza soinu honen konpasean, ezta? Zuen txanda. Bukatu baino lehen, mila esker Zerain Laben izenean, festa omenaldi honetan laguntzaile izan diren elkarte. Antolar Jubilatu elkartea, Uarka Abesbatza, Solkie dantza taldea, Zeraingo Kristau elkartea eta Xaguak elkartea. Baita, eskerrak, Ostatu eta Mandio tabernei ere, proiektu honetan bide lagun izateagatik. Esker mila, Segurako Abesbatza zuzentzen duen Julen Telleriari eta Ane Arrieta, Segurako Kriseilu txistulari taldearen koordinatzaileari. Eta oraindik badago, zeini eskerrak eman. Nola ez Libe Ramila Gabiriari Josemariren artelana hobeto uler dezagun egin duen lain bikainagatik. Eta eskertza, jakina, auzolanean arituz,
ospakizun hau posible egin duten guztiei. Musikak, kantuak eta dantzak batu gaitu Jose Mari Telleriaren inguruan eta aitzakian. Eta hortaz, bereziki eskertu behar diogu omenduari Jose Mari Telleria musikari eta artista bikainari, herri honi, gizarte honi eta Euskal Herriari egin dion ekarpen aberatsarengatik.
beti igual. Telleria bai dira, hiru arren telleriak, zola daiki. Beti igual. Hauek izan zala behiz. Gainera gure, zumaritza. Hau dago, zirtu asko, asteria. Bai,